Dakizunez, arinarinaren egitura 3 pausotan osatzen dugu. Pausu batetik bestera pasatzeko, zubi gisa media bat txertatzen dugu. Ikasiko duzun pausu hau, lehenengo edo 3. pausu bezala dantzatu dezakezu. Pausuaren izenak dion bezala, hanka bat altxatuko dugu. Jarraian, zalditxo bat egingo dugu, beste hanka altxatzeko. Zalditxo bat, eta punta, kuartangorekin bukatuko dugu. Beste hankarekin hasita, gora, bat, bi, gora, bat, bi, eta punta, kuartango. Eskuineko oinarekin hasita berriz, gora, bat, bi, punta, kuartango, ezkerrarekin. Gora, bat, bi, punta, kuartango, eskuinarekin. Gora, bat, bi, punta, kuartango, ezker, gora, bat, bi, punta, kuartango. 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 Pausua politago gelditzeko, hanka gutxienez belauneraino altxatzea komeni da. Froga dezagun orain, jarraian eta pixkat azkarrago. Eskuineko oinarekin hasita, prest, eta bat, bi, punta, kuartango. Bat, bi, punta, kuartango. Bat, bi, punta, kuartango. Bat, bi, punta, kuartango. Eta oraindik ere pixkat azkarrago. Prest, eta bat, bi, punta, kuartango. Bat, bi, punta, kuartango. Bat, bi, punta, kuartango. Bat, bi, punta, kuartango. Musikan txertatuta honela izango zen. Prest, aurrera, bat, bi, punta, i. Bat, bi, punta, i. Bat, bi, punta, i. Bat, bi, punta, i. Eta mediekin honela izango zen. Prest, media, vuelta, lehenengoa. Bigarrena. Hirugarrena. Media. Vuelta.